Sormena oso modan jarri den hitz bat da, eta sormena bera asko estimatzen den gaitasun bat da lan munduan. Bai, LinkedInek urtero egiten du ranking bat, soft skill edo gaitasun bigunak zerrendatuz, enpresek gehien baloratzen dituzten soft skill edo gaitasun biguin horiek zerrendatzen ditu, eta azken urteotan eta 2020an ere hala gertatu da, sormena beti dago zerrenda horretan edo ranking horretan posturik altuenean. Eta guretzako ere garrantzitsua da gure ikasleengan hori lantzea. Orduan, sormena oso fenomeno konplexua da, hamarkada askotan ikertua izan den zerbait da, eta holako definizio bateratu bat eman zitzaion duela hamarkada dexente, konkretuki 60. hamarkadan. Sormena definitzen da fenomeno bat bezala dimentsio desberdinak dituena. Orduan, sormena ikertu daiteke edo ulertu daiteke prozesu bat bezala, sormena ulertu daiteke pertsona bezala edo pertsona sortzaile bezala, sormena ulertu daiteke ere ekoizpen sortzaile bat bezala, edota testu inguru bat bezala. Orduan, nire ikerlanean edo nire ikerketa esparruan pertsona sortzailea jartzen dugu erdigunean. Orain arte sormena asko ikertu da prozesu gisa, ikuspegi kognitibo batetik, eta orain azken urtetan badirudi badagoela beste interes bat pertsona erdigunean jarri, eta pixkat bere pertzepzioek, pertsonaren pertzepzioek duten eragina zenbatekoa den ikusteko, eta nolabait zenbat eragiten duen pertsona horren sormenarengan. Orduan, horrekin iristen gara autoeraginkortasun sortzailea izeneko kontzeptu handi batera. Eta autoeraginkortasun sortzailea izango litzateke pertsona batek bere sormen gaitasunaren gainean duen pertzepzioa edo konfiantza maila. Lan munduan sormena zenbat baloratzen den ikusita, hezkuntza sistemak badauka erronka handi bat ikasleen autoeraginkortasun sortzailea sustatzen. Ikerketek gainera erakutsi dute badagoela tendentzia oso nabari bat ikasleen autoeraginkortasun sortzaileak hezkuntza sistemaren lehenengo etapetan oso altuak direla erakusten dutenak, baina gero urteen poderioz eta hezkuntza sisteman aurrera egin ahala, ikusten da nola maila horiek asko jaisten diren. Orduan, unibertsitatea oso etapa interesgarria izan daiteke ikasleen autoeraginkortasun sortzaile hori sustatzeko, eta hor badaukagu zer egin. Estrategia desberdinak daude ikasleen sormenaren gaineko pertzepzio horiek areagotzeko, eta haietako bat da design thinkinga. Design thinkinga da Stanfordeko unibertsitatean jaiotzen den prozesu bat, eta abiapuntu hartzen ditu ingenieritza mekanikoko diseinatzaileek erabiltzen dituzten tresnak, metodologiak edo eta teknikak proiektuak aurrera atera ahal izateko. Orduan, helburua da beti design thinkingean erabiltzaile bat erdigunean jarrita bere beharrak aztertu eta soluzio berritzaile bat ematea. Soluzio berritzaile hori ematerako orduan, sormen teknikal desberdinak aplikatzen dira prozesuan zehar, eta 5, 6 eta inkluso 7 fase desberdineko prozesu bat eratu da. Design thinkinga asko lotzen da koloretako postitak erabiltzearekin, baina ez da bakarrik hori, haratago doan zerbait da, eta ez da bakarrik diseinatzaileek erabiltzen dituzten teknika horiek aplikatzea. Bere baitan hartzen ditu beste hainbat dimentsio eta beste hainbat aldagai. Eta haietako bat da adibidez espazioa. Espazio jakin batek sormena areagotu dezake, orduan design thinkinga garatzen den espazioak normalean izan ohi dira oso espazio malguak, irekiak, diafanoak, talde egitura eta beharren arabera egokitzeko moduko espazioak, adibidez beste aldagai bat izaten da ere taldetan lan egitea, eta ez bakarrik taldetan, talde horiek izaera berezi bat dute, eta alden neurrian behintzat saiatzen da disiplina desberdinetako ikasleak edo pertsonak biltzen dituen taldeetan lan egiten. Zergatik, aniztasun horrek sormena areagotzen duela frogatuta dagoelako. Tendentzia aldaketa bat dago azken urteetan, eta da, goazen neurtzera ez hainbeste zenbateraino den sortzaile pertsona, baizik eta zenbateraino sentitzen den sortzaile. Horri azkenean beste garrantzi bat ematen zaio eta autopertzepzioak enpoderatu egiten dira nolabait. Autoeraginkortasun sortzaileak duen garrantziaz jabetuta guk Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean diseinatu genuen duela hainbat ikasturte modulu bat, formatu eta eduki berriak izenekoa,
Eta hor, ikusentzunezko komunikazioko ikasleek 15 astetan zehar, zer egin bat zeukaten eta zen ikusentzunezko formatu eta eduki berri bat sortzea. Bai? Modulu hori design thinking metodologian edo prozesuan oinarrituta zegoen, eta orduan gure helburua zen, beraik prozesu hontatik pasa eta gero, ikusi nahi genuen ea honek modu positiboan inpaktatzen zuen edo eragiten zuen euren sormenaren gaineko pertzepzioan. Orduan ikusi dugu autoeraginkortasun sortzailearen hainbat dimentsioetan modu positiboan eragiten duela eta modulu hontatik pasatzen diren ikasleek beraien buruak sortzaileago ikusten dituztela hein batean. Hemendik aurrera etorkizunari begira, guk hontan lanean jarraitu nahi dugu, guretzako oso garrantzitsua da ikasleak, gure unibertsitatetik pasatzen diren ikasleak euren sormen gaitasunaren gaineko konfiantza hori irabaztea, eta orduan saiatuko gara, alden neurrian gure ikasketa, gure programa, gure modulu guztiak hobetzen, helburu hori lortzeko, iruditzen zaigulako beraiei oso ondo etorriko zaiela eta gizarte honek behar dituela pertsona sortzaileak, bizi ditugun garaietan sormena inoiz baino beharrezkoagoa izango da, eta orduan eginkizun eta erronka polita daukagu aurretik hori lortzen laguntzeko.